neska horrai da, jota fuego euskara ikasten, da egia esan aurreratu du zerbait. Baina, bada, ikasten ez duen gauza bat, ergatiboa. Ez du bat ondo jotzen. Nik esan beharrean, ni esaten du. Ta alderantziz, eta ez dakizu potrotan zen mina jartzen zaidan. Ostiko bat emango balidete bezala. Ba, bai, esaten ari nintzen bezala. Ni uste dut superrera joan behar dugula. Bale, ba, orduan nik joango naiz tabakoa erostera. Ondo zaude? Maitia, ni asko maite zaitut. Guk joango gara ohera? Ez baukazu gogorik utzita, Kito. Haze urpegia. Ez, gogoa, uixe, daukatela. Ez dizkiot akatsak zuzentzen ez desanimatzeko. Azken finean, euskaraz hitz egitea da, importantena, naiz eta gaizki egin, ez? Gaina, aguantatu dezaket. Eo, tapoiak jarri itzazket. Kaixo! Begira, hau miren da, guk elkarrekin joaten gara euskaltegira. Ez, gu elkarrekin joaten gara, esaten da. Ah, bale. Eskerrik asko zuzentzeagatik. Hori da modu bakarra ikasteko. Claro. Goaz, jakina. Ara, beraz etzai importa zuzentzea, ba aurrea. Bueno, ez dakizu zer gertatu zitzaigun oso gauza divertigarria. Guk elkarrekin joan ginen. Gu elkarrekin joan ginen. Gu elkarrekin joan ginen, kanpinera, ta ni esan nion. Nik esan nion. Ta nik esan nion. Begira emakume itxusia. Bera dauka... Berak. Bibotea. Ta ni pentsatu nuen. Nik. Ta azkenean emakumea titeak zituen gizon bat zen. Kito. Oengoan ikasi dut bai. Antza etzaio gustatzen nik berari jendaurrean akatsak zuzentzea. Ta urrengoan zure amona zuzenduko duzu jende aurrean. Nik ergatiboak baina min gehiago egiten du. Ai!